Beraz, alkatezera, Tolosako gaur, holatz, nahi dagokit, duela urte nik jaso nuen makila zuri eskaintzea. Herri luze honen edo herri honen historia luzean kategoriak besterik edo horren beste gara. Eta zentzu horretan, gaur nahi dagokit zuri makila matea. Alare eskarrak emaniko nizkidekeela urte hauetan, ohore bat izan delako, ohore bat, nerezako, Tolosarentzako lan egitea, Tolosarengatik lan egitea, ohore bat bidean, bide lagun izan zaten guztiei, eta guztioiek ezagutzea, guztioiekin lan egitea, guztioiek gertu sentitzea, ohore bat, zinegotzi taldea eta aldola gobernua, ohore bat, zuekin lan egitea eta zuekin, esperientzia guztioek bizitzea, eta ohore bat azken finean ere bizitzaren esparru edo urte hauek nahi sakon-sakonetikan eragin didatelako. Eta konpromiso bat, udal gobernu izan garenak posizioa pasatzen garelako, baina herri hau, Tolosa eta Euskal Herria maite dugulako, beti gora ere Ibarreko herrian sinisten dugulako. Eta zentzu hortan konpromisoa berresten dugu Tolosaren alde, Euskal Herriaren alde eta herri honen alde. Zentzu hortan, eta amaitzeko, gomendio txiki bat besterik ez. Egin lan Tolosaren gatik, Tolosarren gatik, eta batez ere, Tolosarrekin. Zorionak. Kontutan hartuko ditut gainera, eta elkarlanean arituko garenaren itxaropenarekin hasiko dugu ibilbidea, ezta? Gauza bat, ezer esan baino lehenago. Inoiz, edo ez dudala errez, eguna nire bizitza guztian ahaztuko arrazoi nagusi batengatik, udal administrazio, ez udal, baizik eta euskal administrazio guztiari sekulako begirunea diodalako, eta bereziki Tolosako udaletxeari, azken finean, herriaren borondatea isladatzen duelako. Astelehenetik aurrea, udalbatza, orain osatu berri den udalbatza berri honek, bere ibilbidea hasiko du, gobernu taldeak kudeaketa lanak egingo ditu, gardentasunez, baina baita ere eraginkortasunez, eta oposizio taldeak, gobernu talde horren fiskalizazio lanak egingo ditu, horretarako behar dituen baliabide guztiak eskura izanik noski. Ibilbide hau hasi baino lehen ere lagun handi batek esaten zuen bezala, komeni izaten da bidea nola egin aurrez ondo pentsatzea. Lehenik eta behin, herria maitatu egin behar da. Bukatuko dute, Herria maitatzeko herria gertutik ezagutu behar da. Eta ezagutzen den hori biziki errespetatu behar da. Hori guztia oinarri sendo batekin, eta oinarria izango da balio etiko eta giza balio guztiak kontutan izango dituela udalbatza honek hartzen dituen erabaki guztietan. Askotan, zama gerta daitekeen hori ere naturaltasunez eta normaltasunez eskertu nahi diet nire etxekoei. Eta bakizute abestian nola esaten duen lehenengo aitari, gero amari, gero anai arrebari, eta etxekoei. Hori da, bereziki esan nahi nizuengana, gaurko egun horretan. Mendik aurrera, San Juan jaiak atarian ditugu, gure gozamenerako. Astelehenetik aurrea udaletxe honek ateak iriko ditu egunero bezala, lanean zintzo eta lehia aritzeko. Eta bitarte horretan, mila esker ona ikuratu zareten guztioi, eta posa dezazuela egun zoragarria.